Eta aurrera jarraituko dugu Gatiburen Ban Ban Txiki Txik kantuarekin. Urrengo kantua taldekidek beraiek bakarrik prestatu dute, baina gurasoen aholku batzuk ere jaso dituzte. Eta gurasoen aholkua izan da, lotxa barik irtetzeko agertoki. Gainera, guk ere horixe eskatuko diegu taldekidei, eta txalo bero-bero batekin taula gainean hartuko ditugu. Gatozela! Apa kuadria! Hartu lekuak. Apa. Asai. Venga, animo hoiek. Nahi dut eta igo gormena.
Bumerang! ¡Oso ondo! Beroa, oso ondo! Oso ondo, D-S-I-S. Zahete zuek, ezta? Aurrera, aurrera, torri ona. Baina, ni badakit entzaioan... Ez ema bizkarra, ez dizute ikusiko. Entzaioan nola zineten? S-D-S edo nola zen? D-S-S. Zergatik, zergatik, aber, azaldu? Bera ez zegoela. Ah, izaro falta zitzaigun. Está. Izan ere, azalduko dugu. Nondik datorri zen, aber, D-S-I-S. De Daviden izena, S Saraien izena, I Izaroren izena, eta S Selenaren izena. Oso ondo, osea, taldekide guztien izena. Oso ondo, oso ondo. Bueno, zelan joan da dantza orduan. Ondo, ondo joan zaizu. Bai. Eta besten ere bai, ondo. Bai. Bai, badakizue letra ondo, osea, que... Oso ondo, oso ondo. Bueno, pues hau izan da gure urrengo taldea, eta joango gara beste ikustera, vale? Porque beste bat dator orain. Primeran, matxalo bero bat hauen dako. Bazen.